Mitoa dara, euskaldun serioa gehala. Ez dakit, humore euskaldun hori propioa dakagun, no? Ba, nik uste baiat, nik kriston humore dakat, osea, beti nao barrezka. Kriston humore txarra dakat. Nik uste humorea baka hula. Nik eba dituz. Baina, badau jendea igual iteula, pues, gehiago parra iteko bezala. Egoera politikoa ekin zer ikutxe duten duen humorea, egongo da leku guztietan. Baina ez dakit hori humore propio bezala hartu dezakegu. Ja. Nik uste baita euskaldunak gutaz parra iten baki hula. Baina, semanitan. Oso, humorea zen, bertako humorea zen, tontakeria hutsa. Ni bai hasi berda ikusten, humorea kin hartzen nun. Ba, farregarria zen, bada ez. Oso farregarria. Farre batzuk bada semanita ekin. Gure gertuko, ba, gaiei buruz tabla igualdianen negrazia ikriate. A, seriotaz dona dakago, bai. Bai, ez ea, adibidez, ikuste, Andaluziako, Sanzero, baina ez ez. Dia beti estereotipo, baina. Sevillako batekin kokatzen zera... Ez, netzatzen mito bada. Sevillako zer dira. Jo pase. Ba, nik ez dut ze serio akademika. Ez genean ez dakit. Osea, beste hitz egiteko beste modu bat da, eta ba hori mugitzeko beste modu bat, baina serioak izatea, genean eguraldiak agoa egiten dira, ez? Konfiantza bali makau, nik uste tumore gehiago deula. Ez, Euskal Herrian labela da hori. Egia da, baia semanitak arrakasta handia izan zuela, eta horren erakusleia gaur egun ez da hainbeste estilatzen, baina garaia hortan arrakasta bali mazuen, atera behar ziren bai alabai DVD-ak. Eta baia semanitakoak ere bazuen. Izan ziren, bai, izan ziren eta desente gainera. Egia da, gizartean, bueno, euskal gizartean izan zuela, baia semanitak alako, ez dakit, esan nahi berezi bat, iraultza bat ekarri zuen, ez da? Bai, iraultza bat, pixka bat, argitaratu zuen, zeren azkenian, nik uste, baia semanitan egiten genuen humorea, bakoitzak bere etxean egiten zuela ere, ez tarteka, ez? Bueno, guk bari genitun gidoilari zoro batzuk eta horiek egiten zuten umore oso bitxia. Baina azkenean, ez genuen atera ezer gizartean ja etzegoena. Asmatu ez zenuten ezer asmatu alegia? Ez, nik uste dut ez. Baina plazaratu bai. Karo hori da, behar badazuk izan ziren den lehenabiztikoak hori telebistaren. Baina jendeak esatea, ostra bai, hortaz nik itzein den noiz bait eta hori zan gaten.